egunon guztioi. Euskara batua eta hiztegigintza gaiari buruz hitz egiteko eskatu didate eta 78tik honakoa arituko naiz, baina utzi ezadazue izenburu honetako bi hitzak Euskaltzaindiaren sorreran bertan izan zuten garrantzia aipatzen. Batetik 1920ko otsailaren 16an Euskaltzaindia jaio berria zela hiztegi saila eratu zuten, hartutako lehenengotariko erabakitako bat izan zen. Eta bi, urte horretan bertan, apirilaren 26ko bileran, aipatzen da kanpionek euskeraren batasunera heltzeko dagokezan bideak aztertu zituela. Beraz, euskeraren batasuna eta hiztegi saila Euskaltzaindiaren sorreratik bertatik aipatzen dira. Ia 50 urteko jauzia egingo dut, gaiari lotzeko, Baionako 74koak ere isilean utziz, aztertu berriak baititu Euskaltzaindiak bertan. Eta orain bai, lot nakion Euskara batuaren irteera puntu ofizialtzat edo hartzen dugun 78ari. Izan ere, duela 50 urte hementxe bertan, Mitxelenak ortografia izeneko idatzian, bide batez Euskaltzaindiaren 0 araua da hori, irakurri nahi duenarentzat, hauxe zioen, ikusten dut oso importantea dela, Mirenek eta biok gauza bera aipatu dugulako. Beharrezkoa dugu bederen azpimarrak nireak dira. Hiztegitxo bat, ia ortografiarekikoa utxutxik, nahita ezko badu ere, hitzen esanaia laburzki adieraztea, zertaz ari den jakin dezagun. Orain idazten diren euskalkiak kontuan edukitzekoak dira noski, batasun osorik ez duguino, eta euskera idatzia duenez gero oinarri, zenbait idazle hautaturen hiztegiaren gain eraiki behar litzake. Hiztegitxo orokorra izan behar zuen, euskalki guztiak bilduko zituena, alegia orotarikoa. Eta eman zuen bere fruitua, Arantzazuko batzar hartatik batasunerako hiztegia atera baitzen txikia, soil-soila, baina garai hartarako lorpen handia eta ondoko lanen oinarri. Hurrengo 10 urteak ere etziran makalak izan batasuneranzko hiztegitxoen atalean. Batasunerako hiztegia, hilabeteen izenak, filatel hiztegia, merkatalgo izendegia, 8 urtarteko ikastola hiztegia, matematika hiztegia eta H letraren ortografia arauak, bai 79rako H-arena ere onartu zen, horiek argitaratu ziren besteak beste. Euskaltzaindiak ez zuen Mitxelenak proposatutako hura ahaztua, baina 1983 arte etzen hiztegigintza batzordea eratu. Berria, ez 73 urte lehenago sortutako hiztegi saila hura. Eta 84an aurkeztu eta onartu zen batzordearen 1984-1986 epealdirako plana eta eskema, bi fasetan banatua. Seguru hemen inork ez duela ezagutzen, ez da Salbide jauna. Lehenengo fasean, eskemaren beko partean, oinarriak ezarriko ziren. EHN, Euskal Hiztegi Nagusia, gerora orotariko Euskal Hiztegia deituko zena. LEF, lexiko irizpideen esan beharko genuke gaur finkapena, irizpide lexikologikoak zehaztuko zituenak, maileguak, hitzelkarketa, eratorpena, Mirenek oraintxe aipatu dituenak, eta EBS, egungo euskararen bilketa lan sistematikoa, aurrerago 20. mendeko korpusa izendapena hartuko zuena. Bi korpus eta irizpideak. Akademiaren ondoko lanen oinarri sendoak. Eta korpusak azpimarratu nahi ditut, Euskaltzaindia aitzindari izan delako horretan, 80ko hamarkadan hasi baitzen korpusetan oinarritzen. Zimenduak ezarrita beraz, eskemaren goiko parteragoaz, bigarren fase batean etorriko zen HH-a, hiztegi hiritar arau emailea, gaurko hitzetan esateko Euskaltzaindiaren hiztegia. Eta JBTT, jakintza berezietako terminologia teknikoa, oraingoz lexiko espezialitatuen zerrendatan jasoa dagoena. Urteei ez begiratu, atzerapen pixka batekin iritsi bera eta. Urte horretan bertan, jarri zen abian orotariko euskal hiztegia, Mitxelenaren gidaritzapean, euskararen tradizioa jasoko zuena, eta 3 urte beranduago, 87an EBS, 20. mendeko euskararen korpusa bilduko zuena, alegia garaikidea. Bai eta lexikologia irizpideak finkatuko zituen LEF batzordea, alegia, oinarriak ezarri ziren. Baina laurgain izan zen, 91an, hiztegi batua izango zenaren oinarria ezartzeko abia puntua. Salbideren hitzetan,
Zertarako hiztegi berri hau? Honegatik edo argatik, euskara batuaz dihardugunean ere, hainbat hitz eta esapide justu nola idatzi behar den ez dugu jakiten. Horri buruzko zalantzak argintzen lagunduko luke era honetako ortografi hiztegi horrek, Mitxelenak aipatua bezala. Lehen estimazio baten arabera, 10.000, 20.000 hitz inguruko zerrenda izango litzateke hiztegi hori. Bada gorago jo nahi lukeenik ere, 50.000 hitz ingurura iritsiz. Ortografiazko edo dena delako hiztegi hori premia handikoa da. Eta handik oso gutxira, Sarako biltzarrean, hiztegi batua lanketa eta onespen prozedurak dokumentua onartu zuten. Eta hala hasten zen, aziminak ditu euskal hiztegiak. Nerabezaroko dudamuda eta zalantzetan murgildurik bezala dabil. Euskaraz idazten dugunok behintzat alaxe gabiltza. Ez dakigu nola idatzi alor, ala arlo, itxasontzi, ala itxasuntzi, iardun, ala jardun, eta abar, eta abar. Hala baina, zalantzak zalantza, inoiz baino egoera hobean gaude, hiztegi batua lantzeko. Inoiz izan ez dugun informazioa dugulako gaur egun, literatur tradizioaz, orotarikoa, eta erabilera garaikideaz, EBS. Bide batez esan da, hiztegi batua deitzea erabaki zuten. Talaxe hasi ziren lanean. Hasteko, laneko prozedurarako irizpideak definitu zituzten. 12 orriko dokumentu xexea. Eskema batera ekarrita bete behartzutena hau zen. Lantaldearen proposamena, oinarri izango zuen erabilerari buruzko informazioa alegia formen historialak jaso behar zituzten, lantaldearen irizpideak, formazarretan, berrietan, maileguetan, informazio osagarria, formari buruz, baliokideak, ordezkoak, osaerari buruzkoak, eta marka edo informazio lexikografikoa, erabileremuak, erabilera sintaktikoa, arlo semantikoa, eta abar. Ortografia hiztegi hutsa izateko informazio desente jaso behar zuten. Batzordea beraz, hitz zerrenda horiek prestatzen hasi zen eta laneko prozedura ere oso ondo zehaztu zuten. Aztergaiko forma bakoitzari buruzko txostena osatzen zuen Useiko prestalaneko taldeak, Euskaltzaindiak hala enkargatua baitzion Useiri, eta erabilerari buruzko ezaugarriak, formaren aldaerak, erabilera maiztasuna, garai, euskalkia, autoreak eta abar, biltzen ziren. Batzordeak txostenok aztertu eta datuen zein irizpideen argitan egiten zituen proposamenak, gero ohargile talde zabal baten esku utziz, iritzi emaileak deitzen ziren, 200 pertsona. Hainbat espezialitatekoak ziren hoiek, idazleak, itzultzaileak, kazetariak, irakasleak, eta hoiek oharrak egiten zituzten. Seguru hemen zaudetenako asko ohargileak izan zeratela, iritzi emaileak. Akademia bakarrik aritzea aski zentzugabea zelako noski. Horrekin guztiarekin prestatzen zen osoko bilkuran aurkeztuko zen proposamena eta hortik ateratzen zen hiztegi batu arautua edo ezautu genuena. Oso ondo, baina zertzen aztertzen zutena. Zeintzen edukia. Euskara batua ari ziren egiten, alegia zegoena batzen ari ziren erabileran oinarritutan. Irizpide nagusia edo tipularen ereduaren izan zen. Atik zetarako hainbat itzuli landu ziren. Pentsa, aletran hasi zan bagina, gaur ez dakigunun egongo ginateken. Beraz, maiztasunaren arabera eta beti nagusienak jasotzen joan behartzen. Orain arte, 9 zerrenda nagusi aztertu dira, naiz gizarteratzeko 3 itzuli nagusitara edo ekarri diren. Lehenengo itzuliaren barruan 3 zerrenda, Z1, Z2, Z3 dauzkagu. Hasierako erabakia izan zen, Euskaltzaindiak aurretik proposatutako hiztegi eta hiztegitxo horiek berrikusi egin behar zirela. Erabakia berretsi behartzanean berretsi eta euskara baturako sartu eta irizpide finkatuta zituzten irizpidaien argitan moldatu behar bazan edo, egokitu. Lehenengo 2 lanak izan ziren, Batasunerako hiztegia, Arantzazun bertan aterazana, eta hainbeste lan eman zuen H-letraren ortografia arauena. Hori izan zen lehenengo urratsa. Bigarren zerrendan, hau ere atik zetara bildu ziralako denak, merkatalgo izendegia, 8 urte arteko ikastola hiztegia, matematika hiztegia, hilabeten izenak, polizia erakundeak eta maileguzko hitzetatik ateratakoak. 2 hauek lantzen ari ziren bitartean, atzetik
Orotarik euskal hiztegia eta 20. mendeko korpusa lantzen ari ziren, irizpideak ordurakoian definituta zeuden. Beraz, 3. bueltara iritsi ziranerako orotarik euskal hiztegiko korpusetik tradizioko hitzak 5 agerraldetik gorakoak jaso zitezken korpusean, bai eta EBS korpusetik ere maiztasun handienekoak. Eta hoiei gehitu zitzaizkien iritzi emaile talde horrek egiten zituen oharrak, hoiek ere hemen integratu egiten ziren. Beraz, 3 zerrenda hoiek bukatuta, lehenengo itzulia bukatutzat eman zen. 20.000 forma ingurukoa, 2000. urtean argia ikusi zuena eta hiztegi batua deituko zena. Eta hau da hain zuzen ere, 2012. urtean argia ikusiko zuen Euskaltzaindiaren hiztegia adierak eta adibideak liburukiaren abiapuntua. 20.000 forma horiek adieraz eta adibidez hornitua. Lehenengo itzulia bukatu da, goazen 2. Beti ere, atik zetarako multzotan jarraituko dugu. Bueno, eta hau da adibide bat, hiztegi ortografikoa zana, baina ikusten duzu hor euskalki marka, erregistro marka, kategoria hainbat informazio ere jasoa daukala, eta eskuineko aldean Euskaltzaindiaren hiztegiak nola jaso duen informazio hori. 2. itzulia beraz. Z4. Oinarritzat berriz ere, EBS-ko ohiko honetako 10.000 hitz jasota, eta OEH-ko korpusetik ere falta ziren 5 agerralditik gorako hiek jasota, horiei beste hainbat informazio gehitu zitzaien. Batetik, prestasunaren lekuko izan ziteken materiala eta hor jaso ziren hitzak irudiz ikasiz moduko liburutxoak, maiztasun eta prestasun azterketa, Bizkaiko berbak Juan Luis Goikotxeak lehioan proposatutakoa, Patxi Ribarrenek prestatutako bizkairari buruzko zerrenda bat, prestasunaren lekuko izan zitekena batetik, eta talde lanean moldatutako glosarioak bestetik, bereziki administrazioetakoak eta komunikabideetakoak. Eta horra aipa daitezke Euskal Herriko herri erakundeen barne rotulazioa, egunkariaren estiloriburua, hezkuntza administrazioko hiztegia, iparraldeko kazetarien zerrenda, haien lanerako prestatua zeukaten zerrenda, eta abar. Material osagarri hau kontsentsuz onartua zegoenaren isla zen, eta hori barneratzeko saioa ere egin zuen Euskaltzaindiak. Bagoaz, Z5-era, eta hemen beste liburuki bat atera zen, 8 urte pasa zirelako ezer argitaratu gabe, eta zerbait atera beharra zegolako. Eta Z5-era goaz, baina Z5-en etzan atik zetarako zerrenda bat egin, baizik eta desoreka, korpusaetan oinarritzeak desoreka sortu dezake, azkenean maiztasunaren arabera funtzionatzen dugu. Eta orduan erabaki zuen Euskaltzaindiak arlo batzuk sistematikoki aztertu behar zituela. Familia loturak, elementu kimikoak, aro geologikoak, arrazak, mineralak eta alakoak. Adibide bat jartzeko, korpusetatik jasoa zegoen birraitona, baina birramona ez zegoen. Maiztasun gutxiagorekin idatzi zelako, ez zeudelako. Gutxiagorekin idatzi zelako. Edo bazegoen erdiaro, baina aro garaikide falta zan, korpusetan etzalako asko idatzi, berilio bazego, baina berkelio ez. Orduan, hiztegiari oreka eman alizateko lan sistematiko hori egin zuen Euskaltzaindiak erabat bukatu aurretik, itzulia. Baina horrekin batera, bazeuden, lehendik jasota zeuden, adibidez, 38. araua, munduko estatuak eta jasotzen zituena. Baina hor, lexiko arrunteko formak ere jasotzen dira. Bazeuden, bai hizkuntza ofizialak eta bai herritarrak. Eta horiek hiztegian jasota zeuden, baina Euskal Herrikoak ez. Euskaltzaindia atalka arautzen ari zelako horiek. Eta ez dut hemen ikusi, baina gure lankide Jose Antonio Adurizek hiztegian oinarrizkoa izan danak, beti esate zuen, haze hiztegia daukagun. Somaliako hiriburuko herritarrak Mugdixoarrak direla esaten diogu hiztegi batuak, baina Bizkaikoiek ez dakigu ondarroarrak ala ondarrutarrak diren. Orduan, hori jaso zen, eta horrekin 2. itzulia bukatutzat eman zuen Euskaltzaindiak. 2010. urtean kaleratu zen 3. liburukia, 53.000 forma zituena, sarrerak eta azpisarrera kontuan hartuta, eta hain zuzen ere, 2016. urtean paperean eta sarean argia ikusiko zuen Euskaltzaindiaren hiztegiaren 2. liburukiaren abiapuntu izango zena. 2. liburukia 2 tomotan.
Garai hau, gainera, oso garrantzitsua izan zen prozedura aldaketa izan zelako hiztegigintzan. Lantaldeak formak aztertzen zituenetik arau gisa kaleratzen ziren arte denbora tarte luzeegia pasatzen zen. Eta laneko prozedura berrikusi eta askartu egin zen besteak beste batzorde ahaldundua sortuz. Honek ekarri du azken urteotan hiztegiak berak hartu duen abiadura, baina ez hone bakarrik, lan egiteko modua baliabideek eta tresnek ere aldatu baitute. Batetik hiztegia teiren arabera egituratu zen eta datu basen gainean antolatu zen informazioa, bai hiztegi batua, bai hiztegi batu oinarriduna, formen historialak, irizpideak eta jasotzen dituena, hau da gardentasun osoz erakusten da Euskaltzaindiak prozesu honetan egiten duelana, eta nola ez Euskaltzaindiaren hiztegia bera. Honek ahalbidetu du, besteak beste, gaur egun sarean balia dezakegun bilaketa, hiztegiaren bilaketa aurreratua. Biziki gomendatzen dizuedana. Ez erabili bilaketa arrunta, honek aukera asko ematen ditu. Urteotan beraz, edukiaren orekaz arduratzeaz gain, estandarren arabera tresnak ere bere egin ditu akademiak, eta beste edozein hizkuntza garaturen mailan jarri da eta hainbat kasutan gainditu egin du. Ikusten dezue gainera, iturriak ere ikus daitezkela HBO-n daukagu informazio guztia, baina gero forma horiek erabakitzeko erabili diran iturriak ere, hor iturriak erakutsi horretan erabil daitezke. Eta honekin bagatoz, 3. itzulira. Beste buelta saio bat ematen hasiko gara. Itzuli berri honek aldaketa nabarmena ekarri zuen hiztegigintzan. Hiztegi batua bukatutzat eman zuen Euskaltzaindiak. Aurrerantzean Euskaltzaindiaren hiztegia bakarrik ez genuen izango. Hau da, hiztegi ortografikoaren garai hori erabat ahaztua dago eta gainditua. Segurazko normalizazioaren seinale. Baina bada beste berrikuntza aipagarri bat, itzuli berri honetan, lexikoaren behatokia korpusa. Oinarrizko hiztegia tradizioak eta 20. mendeko lexikoak bermatu zuten, baina 21. mendearen atarian egungo beharrei erantzungo zien korpus berria egungoa eta handiagoa behar genuen. Euskaltzaindiak argi baitu korpusetan oinarritzen jarraitu behar duela. Eta hain zuzen ere Z6 atik zetarako beste buelta horren lehenengo lana izan zen hasierakoan oraindik 10 milioi hitz bakarrik zituen korpusak, egindako lana izan zen, lehenagoko hiztegi batuan, gogoratuko duzue, hobe eta erabil markak zeuzkatela. Hobe eta erabil marka zeuzkaten formak begiratu ziren lexikoaren behatokiaren korpusan. Alegia, ezarpenaren garaian geunden. Jakin nahi genuen Euskaltzaindiak baztertutako forma horiek edo desobetxitako forma horiek jendeak oraindik erabiltzen zituen. Eta ikusi zen, bazegola kasuren bat, gizarteak etzun onartu Euskaltzaindia proposatua, adibidez amankomunen kasuan. Ulergarria ere bada, ez? Gauzak komunean egingo ditugu esatea, etzan igual oso txukuna. Aprobetxatu nahi dut esateko, Euskaltzaindiak atzera egin zuela arau baten, ez dela amankomun onartu behar izan zuen, baina badago ez daki leienda urbano bat edo zer dan, jendeak uste du Euskaltzaindia etengabe arauak aldatzen ari dela. Osea, argi eta garbi esango dut, gezurra da. Euskaltzaindiak oso gauza gutxi aldatzen du, oso gutxi. Kasuren batean, beharrezkoa danean, ez dauka arazorik atzera egiteko, eta hau da hoietako kasu bat. Baina gertatu izan da, forma asko arautzat hartzen genituen, arautu gabe zeudenean, tradizio bat sortu da, eta korpusak erabiltzeak dakarrena. Korpusetan demostratu izan danean, tradizioa beste bazala, hori arautu danean, jendeak ejatzen hasi da. Aldatu egin duzu, ez da aldatu, amankomun bai aldatu da. Hala ere, ikusi zen, korpusan probatzerakoan, hiztegi batuko forma gehienak oso barneratuak zeudela, jendea oso txintxoa zela, errespetatzen zuela Euskaltzaindiak egindakoa. Eta, iruditu zitzaigun ez gindoa zela bide txarretik. Baina, korpusean bertan ikusi zen, bazeudela forma asko hiztegiak jasotzen itzituenak, forma berriak. 10 milioiko korpus honetan oinarrituta, ikusi genuen adibidez webgune 2008 aldiz agerizala
korpusean, eta hiztegiak jaso gabe zeukan. Baina hori bezala internet, basket, blog, aperitifa, ligaxka, goi-bilera, tripulatzaile, ilegalizazio, taliban, transexual, olakoak gaur maiztasun handi xamarrarekin erabiltzen direnak eta hiztegiak jasotzen ez zituenak. Beraz, hoiek lantzen. Hasi zen lantaldea eta zazpi eta 8 gauza bera izan da. Betik atik zetara maiztasun handieneko formak. Zer gertatzen da gainera, lexikoaren behatokia etengabe eguneratzen da, urtero osatzen da, gaur egun 70 milioi inguru hitz ditu, eta gainera hasieran batez ere komunikabidetako edukiak jaso ziren, baina gaur egun hori ez gain aldizkari espezializatuagoak, herri aldizkariak, fikzioa, saiakera, antzerkia, bertsoa, poesia, telebistako edukiak eta hauek oso garrantzitsuak dira. Lehen Mirenek aipatu duen bezala gu idatzian oinarritzen bai gara, baina telebistako edukiak auzkorako pentsatuta daude, eta ordan hori ere garrantzitsua da guretzat. Beraz, informazio hori sartu da, eta hortik erauzten da urtero lexiko berria, zerrenda berri horiek aztertzeko, eta gainera egungo erabileraren erakusgarri dan lexikoa da. Beraz, orain nahiko egunean doa euskaltzaindia, ja blog araua da, normal hartzen dugu. Azken 3 tipulazal hauek dira euskaltzaindia orain arautzen ari dena, sarean ikusi dezakezuena. Azken sareratzea uztailean eginda, bide batez urtean 2 egiten du euskaltzaindiak hau, eta urte bukaerarako bloke hau osorik sarean eguneratua izango da. Baina ezin gara horretara mugatu eta bidean beste gogoeta bat egin beharra zegoela ikusi genuen. Nola tratatzen dugu adibidez genero berdintasuna, bai formaren aldetik, baina batez ere edukiaren aldetik definizioetan, eta hor ikusi genuen familia loturen tratamenduan, familia harremanak gizartean izan duten aldaketak hiztegiak berak islatu egin behar du. Eta gurasoak tradizioz aita eta ama zirela esaten zen, baina gaur egun gurasoak izan daitezke aita eta aita, ama eta ama, aita bakarrik, ama bakarrik, eta hiztegiak hori jaso egin behar zuen. Noblezia kontutan ere, erregina, erregearen emaztea zen, baina esan Elisabet bigarrenari erregearen emaztea dela, ezta. Gutxiesgarri izan zitezken forma batzuk ere, zenbait kolektibori begira berrikusi ziren, erlijioen tratamendua ere, ikuspegi katolikotik egina zegon, baina gaur hainbat erlijioetako informazioa jasotzen bada guk ere distantzia batetik ikusi behar ditugu horiek. Honek argi uzten digu ezin garela gure baitan bakarrik aritu. Euskaltzaindiaren hiztegia gizartearen zerbitzura egongo bada, aldaketa horiek hiztegira ere ekarri behar direla. Baina honek ez du etenik eta berriro tradiziora itzuli gara. Orotarikoa ere etengabe, orotariko euskal hiztegia etengabe eguneratzen da, etengabe osatzen da, eta horrek oraindik badauka zer eskainia. Eta orduan, zeta bederatziragoaz. Hau ere, atik zetarako beste buelta bat. Orotarikoko azpisarrerak aztertzen diardugu orain, beti ere egungo korpusetan presentziarik badute. Horietako hainbat adibide hiztegian jasota dago, baina azpisarrera izateko besteko pisua badute eta garrantzitsua da erabiltzaileek modu azkarrean eskuratu ahal izatea informazioa. Baina badira beste batzuk hiztegian ez daudenak eta asko berriak direnak gaur egun adiera berriarekin erabiltzen direnak gainera. Hau 2019an bukatuko dugu eta orduan sareratuko da. Baina horrekin batera hiztegia bera osatzen jarraitzen dugu eta Euskaltzaindiko beste batzorde batzuetako emaitzak ere gureganatzen ditugu. Munduko estatuetako herritarrak eta jaso ziren bezala, gaur adibidez munduko etniak arautu berri du Euskaltzaindiak, etnia hoien barruan lexiko orokorrari dagozkion formak dira, noski. Orduan, korpusetan erabiltzen diren neurrian guk hiztegiratu egiten ditugu. Sartu berriak ditugu Tuareg, Xerpa edo Rohingya modukoak, baina adibidez Mexika ez dugu sartu korpusetan ez dalako erabilera hori ageri. Eta gogoan baduzu hasierako taula hartan JBTT jakintza berezietako terminologia teknikoa atala ere bazegoen, gaur egun oinarrizko lexiko espezializatuak lantzen ditu Euskaltzaindiak,
baina batzuetan espezializatu egiak dira, hiztegirako eta gainera desoreka sor dezake. Orain arte matematika, fisika, kimika, astronomia, orain meteorologia bukatu berri dute, Euskaltzaindiak beste erakunde batzuekin elkarlanean ere hiztegi juridiko parlamentarioa atera du, literatura terminoen hiztegia ere hor dago, baina medikuntza, arkitektura, filosofia eta halako beste gai batzuk ez dira sistematikoki landu. Orduan, ezin deguna da material bat sortu eta berriro desoreka sortu hiztegian. Hor daude aparteko zerrenda bezala, baina egia da hiztegiaren adierak aberasteko eta osatzeko oso lagungarri izan direla eta egunen baten gehituko dira. Honaino iritsita beraz, hau da egungo egoera eta gure tipulak, esan dugu 9 azal ditula, 8 ikus ditzakezue sarean eta kopurutan hauek dira gaur egun dauzkagun zenbakiak. 45.549 forma guztira, 24.200 sarrera, 7.100 azpi sarrera, 62.500 adiera eta gramatika kategoriaka, ia 5.000 aditz, 2.800 adverbio, 8.200 adjektibo, 26.500 izen, euskalkiak ere, eta hemen euskalki marka daukatenak, esan nahi du bakarrik euskalki horretakoak direnak, baina Euskaltzaindiaren hiztegian integratuak daudenak, hainbat euskalkitakoak direnean ez dute inongo markarik behar. Hemen ikus ditzakezue, seguru asko norbaitek esango du bizkaierazko forma gehiegi daude eta gipuzkerazko gutxiago, eta baina, bueno, erabileraren arabera jasota daude horiek. Jakite-arloen araberako ordenazioa ere datuak baditugu, eta hemen ikusiko duzue desoreka handi xamarra dagoela. Baina hain zuzen ere, desoreka hori korpusetatik datorrena da. Gai batzuei buruz idatzi da, eta beste batzuei buruz ez da idatzi edo oso gutxi idatzi da. Baina honek pistak ematen dizkigu aurrerantzean landu beharreko gai batzuk eta kontuan izateko. Erregistro mailari buruzko informazioa ere badaukagu, 301 forma adierazkor daude, aurrizkerako 24 hitz, seguru asko etzenekiten aurrizkera ere jasotzen duela Euskaltzaindiaren hiztegiak, herri mailakoak, lagunartekoak, arrunkeriak, peioratiboak, eta oso astuna naiz, baina berriro ere esango dizuet, mesedez erabili hiztegiaren bilaketa aurreratua, eremu hauetatik, guztietatik egin daitezkelako bilaketak. Are gehiago, eska dezakegu zeintzu dira bizkaierako aditzak, edo amikuzerako horiek, igual morbo pixka bat sortuko digute zeintzu dira. Bilaketa aurreratutik, egin beti, mesedez. Puntu honetara iritsita, heldutasun maila batera iritsi garela uste dugu, naiz honek ez duen etenik, ez behintzat gizartearen beharrei erantzuten jarraitu behar badugu, eta orain arte egin dugun bezala, erabiltzen dena biltzen jarraituko dugu, hori baita akademiaren lana. Erabileraren atzetik joatea, ez ezer asmatzea. Eta erabileraren zuzentasuna ezinbestekoa bada, Euskaltzaindiaren balio nagusia adibidetegia da. Adibide guztiak erabilera errealetan oinarrituta daude. Korpusetatik jasoak dira. Euskaltzaindiak ez du adibide bat bera ere asmatu. Baina hautatuak dira adibide horiek. Pista asko ematen dute erabilera zuzena erakusteko. Askotan erabilera sintaktikoa eta adibidetan ikus daiteke. Eta kolokazioz josita daude. Eta bai, iritsi naiz Z10 izango denera. Adiós. Kolokazioak. Hori da aurre ikusia daukaguna. Kolokazioak korpusetatik eskuratu behar dira, baina Euskaltzaindiaren hiztegiko adibidetan ere asko daude eta horiek berreskuratu egin behar ditugu eta dagokien lekua eman behar zaie hiztegian. Euskara amaizkuntza ez duten entzat ere aukera guztiak eskaini behar ditugu eta askotan gure senak edo dena delakoak dioskuna ez dauka Euskara ikasten ari dan batek. Zergatik da euria egin eta zergatik ez daukagu hiztegian euria erori edo euritu modukorik.
Kanpoti datorren batentzat euritu izango litzake logikoena inguruko erdarak ezagututa. Halako informazio hori, hala delako horiek hiztegiratu egin behar dira benetan hiztegi praktikoa eta hizkuntza bizia nahi badugu. Beste batzordetatik datorkiguna ere koordinatzen jarraituko dugu, koherentziari eutsiz, mendeurreneko logoak dioen bezala euskara ehuntzen jarraitu behar dugu, alegia euskara batzen jarraitu behar dugu. Eta gero eta altsuagoak diren tresnak eta baliabideak ere geure egiten. Baina hori beste hitzaldi baterako kontua izango litzateke. Bukadezadan atzera begira duela 100 urteko euskaltzainak eta euskaltzaleak gogoratuz, edo duela 50 urte hemen bertan Arantzazun eztabaida sutsuan aritu omen zirenak gogoratuz. Zer pentsatuko lukete egindako bideaz? Halako zerbait amestu zuten, ortografistegi hura esaten zutenean, edo 10.000, 20.000 forma, edo Mikelek zioen bezala batzu 50.000 iritsi nahi dute. Asmatu dugu, zuek esan beharko duzu hori, asteko gaur eta bihar hemen bertan, gu adi-adi egongo gara, eta gero ikusiko dugu atzetik datozenek nola epaitzen gaituzten. Euskaltzaindiari propaganda eginez, eskerrik asko.